Arratsaldeon eta ongi etorri ikusentzule guztioi Amezketako Larrunarri pilotarekura. Aurten ere hemen gaude ezoiko data batean, normalean irailean dira finalak, aurten abuztua, Bartolomeuna, Amezketako eguni importanteena eta aurten finala jarri dituzte. Erantzun ona espero da, normalean frontoi goxoa da, baina gaur goxoa baino beroa dala esango genuke. Bakizue Amezketa herri pilota zalea izanik, pilota aditu ere asko daudela herri honetan eta adituena ekarri dugu gaur gurekin. Gurekin izango dugu esatari lanetan Ekaitz Txaralegi, arratsaldeon Ekaitz. Arratsaldeon. Zer iruditzen zait, gaurko jaialdia ikusiko dituan, txapelketan zehar partidu batzuk, esan ziatekenez maila ona egon omendek eta gaur 6 pelotari hobenak iritsi dituk, jaialdi ona espero aldek. Bai, finaletan beti izatek ez, nervio egin da bakarren bate faiatzeula, baina egizan aurretik partidu gara ikusizkio, eta gaur esperantza bentsa partidu nahi ikusteko, eta egizan espaldi ikusiko den gazte egunetako baituk, eta partidu gara ikusiko. Ea ik esan dago betetzen dituken. Oain, jaialdiakin hasi aurretik, Enaitz Teietxeak dronarekin Amezketa inguruan grabatutako irudi batzuk ikusiz goza ezazue eta horren ondoren hasiko da jaialdia. Nola zure belaunetan mintandukazun artean utz nezazu zure bularrean buruan pausa dezadan ene bihotzak zer sentiduen nahi baiteran zuterran zure ezpain sakratuetari ikasi nuen mintzaira ene deia motiuaren bide zinuen entzun eta gero zen erdian mundurat eman ninduzu biziaren grazian lehenik gero ogin bertze maitasun berantzian kinduta maitega zendako demandau. Arratsaldeon berriz ere ikusentzuleoi, Enaitz Teietxeak grabatutako irudi paregabeak ikusi ditugu dronarekin. Gaur egun haze teknologia dauden. Gairai beten pentsa ezina zen Amezketa gainkaldetik ikuste, parez pare bakarri, baina haze irudia ikusi ditugun. Eta irudi horien parekoa ikusi nahi dugu, Larrunarri barruan ere, eta ea 3 partia eder eskaintzen dizkiguten. Lehen partia kadete mailakoa izango da, 2 gipuzkoar, bat hemen auzokoa dela esango genuke, Ekaitz, altzokoa diu, Arkaitz Murua, pelotari politedek, 2 eskuki manejatzeuna, ni baino hobeto ezautuko ekakaso ze ezaugarri nabarmenduko dituzke Arkaitzengatik.
Bi esku eharrezuzke, kompletoa, mano-mano jokatzeko kompletoa. Sakea eman, tantoa bukatu, eta familie hemengoadik, eta egizan txiki-txikitari ikusik nik hemen hau takokin, eta ikusik txikitan ikuste ditzaidan pelotako zea bazula, eta ja 15-16 urtegin gogorak aziak, eta aurtengo txapelketan nehonek aspaldi ikusi gabe, eta egizan asko zehatu natxok, pelotari bikainez. Erabat ados neokikin, bai, pelotari oso kompletoa, iruditzen zaiak neire, eta gaur egun derrigor kompletoa izan berra zeok, zerta gainea mano-mano frontoi guztin jogatzeko, baina paren izango gunare, haure oso kompletoa, Lapke elkartekoa, Lazkaoko elkarteakoa, Iker Izagirre, eta esan diatenez frontoia sartzeako lehenengo partidue oso gorra izangoek, oso parekatue. Eta mano-mano posible dek partidue haustea, baina ne uste ze partidu parekatue izangoek. Ze esatek ekaitz? Bai, antzeko ez zaugarrit zeuzkea ez, esan nahi bik eman itzezie, tanto abugatu itxeie eta pelotari gogorra etuk, eta ni uste partidu hasiera ametza esan degen bezala, partidu gogorra izango da. Bero honek asko zehatu igual bitako bat eroitzea zauke, bero honekin, baina ni uste a priori partidu gogorra izango da. Bai, bero aipatu dek, atzo hainako beroik etzeo gaur, baina gaur ere labe moduko baten bizigatu, bihartik aurrea euria eman aumentzeok eta eskartuko dio, baina hortako etorrituk ambulantzikok eta oitakon bateo gutakon bat mareatzen salbu gehala emateik. Orduan, lasai hartu arnasa. A ber. Ez da holako pasatzen da, lasai ikusten jo 3 partidu. Ala nahi behintzat. Epaileare hemen deu, Mikel Txoperena, atzo antiguon, eren egun antiguon zan haure, guk magina partidu ikusiko genizkin, baina haure pelotari profesionala izan dago, honek zenbat partidu ikusio izango teizki. Beakin izketan nahikoa dek astea, jakiteko ze jakinduri dakan. Ba, eta esantziak, hor kafe hartzeko garaien, ez? Atzo antiguon zala eta labe baten barrun bezala ontzila antiguo frontoian, ez? Arreke tetxoa jarrita zeugek, uralitazkoa eta berok iakatu niontziela. Bai, zabaletik irikia frontoia, baina uste dut sarrera jarri zuen ezkeoztik zabaletik ere itxiten duela frontoia inorrez sartzeko turistak, eta turistak ez dian saiatzen dian sartzen da itxiten du eta horrek seguru beroa ematen dula bai. Bai, asko behotzen frontoia bai guen. Egualdi txarra inezke hori kejatu ingo inuk eta onakin ezingo kejatu ju abuztun hogeita lauen. Normal haudek, baina, oain erozik garaitan ebietek eta erozik garaitan 45 eta komerizozko. Bai, ez zeo gerresa gukin konformatzen. Aitu nau, bi pelotari hauen bideo batzuk ikusten etorri aurretik eta zuen garaien egaitz sakea airez restatzea eta pelote hone airez jotzea ia erokeritzat jotzeuen da bain 14-15 urteko gazte bestea sakea ateatzea eta bosten zai, esanez, sakaiak, ondo sagatzen, bestela reston gainea, igual ni basago nau dominatzea. Ba, asko kanbiatuek ez, gu mano-mano jogatzen nuen hemen, bueno, dardarka behatzitik aiatuko teen nun, eta goain berriz, profesionala ikustea normala, eitek ez, baina gazte gola 15 urtegin sake eire eta uste batipat pelotak pixkat bizixamaren ibiltzea da eta gaur egun pixkat sakatzeunak hemen behatzit erditik zeinik ez dagoela ez, eta pelotak igual gaztentzako, igual askotan gehitxo bezala. Bai, erabat ados, ikesan dek dardarka behatzitik ezine eman ez igual, gaur egunetzeo garriskoi behatzitik jore ez dieiten. Airez, seitik, aldantokitik etortzen bezala. Baina, bueno, seguru ondo moldatzea aire jartzen badia zeo zergatik da eta txapelketa hontan finalea iritsi badia maila honeko bi pelotari dialako, ez txapelketa hontan bakarrik. Ego zein txapelketatan beti elkarren kontra dabiltza, txakurra eta gatu bezala eta gaur seguru partidu hona eskainiko igua da. Ba, hori da seinalea, ez? Biek alkarrekin partidu asko jogatu, final asko eta bi golan da hitzen seinale. Alaxe, bait. Hortxe ba, egin dute pasailoa
Orain pilotariak aurkeztuko dizkigute frontoian. Gorriz jogatuko du Arkaitz Muruak eta urdinez Iker Izagirrek. Garai batean gainera txapelketa honetan, Jose Antolosa txapelketa izenakin, oain Amezketako txapeldunen txapelketa, 18 dituen partiduak, oain 22 mesede o kalte izan daiteke, ez dugu jakiteik. Buelta emateko aukera gehiago, baina aurretik unezko lehen abukatzeko ere bai. Eta atzetik unezko partidu luzea eta barrizko eta esan hori gaina lehen afizionatu partiduk, 18 izate zirela. Espana Walker, nik afizionatutan irazi nien hemen eta 18 jokatu nuen da zoket. Seguru baiez, bai, nik ere hemen 18 oroitzapen hori dut burun, ala izango ben orduan bio gadoz bagaude. Inorrek ez ziu kontrikingo. Ez. Bio bakarri gaudek hemen da. Hoxe eurona. Sakea Gorri, Arkaitzentzat. Biek ere atxa izango dute botilero. Ea, semeak kaso egiten dieten, saietuko dia behintzat. Bai, Muruak txapelketan ustein, hartola ebilik, botilero. Bai, eta partidu bat egiko seguraski, o berogin beldurtuta ongo eta... Igual Bilbon lortutako garaipena ospatzen ahiko bain digo. Bi eunez altizki ibiliko ospatzen. Ez alda biliko, zintzoa da gaine. Bai. Haze partio jogatu zuen Bilbon ikaragarria. Bai. Dena jogatu zuen ikaragarri, baina Iñaki beldurgarri, ne ustetan behintzat. Bai, eta holako eta mehitu gehiago, jakinda aurren zentzauzkean, ez? Altuna eta Martija favorito garbi ziren bezala, baina, bueno, hain dira azteko asko jogatu arazeko eta ala jogatu zen. Aurren zeintzuen, da hainbeste denboa ondo, alago partiu importantea jogatu gabe. Be jondeiela, be aita albi zui. Bai. Bueno, astea doa ba, lehen finala. Sakea, Arkaitz Murua, lauan potegin. Gurutzatua, Airez, Ikerrek, Goran. Bai, asmatu du epaileak. Bai. Esan dugun bezala, lehenengo saketik, eta buruti pasare botez restatzea, Aurkarri eta hankageldin, ezkerra Airez. Bai, aukeran igual, paretak egin, baina, bueno, azkar nola etorri zaio, pelotak hasidan gazi ere geixo, eta gainea etorri zaiola, eta... Bai, ala ematezen mitzat. Bestea hor jartzen dela, paretakin sakagarra da, Zabalea, baina Zabalea arriskoa. Bai, arriskoa. Bi arresake hobea, ikeragarri. Hola sakatzen badu. Bai. Go gainea, batzutan lehen behatzitik aurreatu eta disimulatu eta etxe zien, baina gaina hortxe jartzen jo geldi eta uste beste aurrelaritza gero bentaja bala pixkat, ez? Baliteke, bai. Keinu itea esaten dek, aurrea gongo nagatzen dude jartze hori. Bai, bestea hor jartzen bade, Arkaitz gongo desakatzen, bueno, kruzatu inberdi sakea bosteko hortan, etzekat beste lanik. Ez. Horta, bai. Oain zazpiko hortan dago Izagirre, baina berriz aurreatu. Atea zaio, ongia eman doa. Arkaitze, giruan pilota. Ez di alturik eman, Izagirre geutxi. Hortxe du berriz. On bai, gurutzatu, ezkerra Airez, ongi Izagirre. Berriz ere Murua gaukerakoa. Zabalera, barruan da, barruan. Boleaz ongi bildu. Gauze gargi eta... Hoi eskatzeu eskuz banagagoak, askotan gauza garbitea. Binagakotan tanton zehar gehiago barka ezagezu, baina hemen barkatu ezko tantoa buelta emateu. Eta dominatzen egotetik dominauta egotea, eta ez da hoi. Tantoa galdu ezko pelota, sakea ematen zaio eta... Ikustea gauza gargi euskela, ez? Bi joder betiu bi, eta ondo aukenen bota, eta azkenen mano-mano. Eta gaur lan beroki, gauza senzillo eta ondo egitea guen. Ala komeni bentsa, baina bi egala nahi gaude eta bi egitea zaila. Bai. Txauke berriz. Ez du gozatu Izagirre, tantoa buelta emateko aukera. Hortxe du Izagirre, partiego lehen aukera. Ongi, Boleaz Muruak, eutxi, aire bila Izagirre. Utxe egin du, baina tanto. Bai, behin bi egunezko arrisko errotea. Aukari ere muitin berra. Ez du ondo jo, baina, bueno. Bai, esan dezu, noi ez? Aurkari arriskun jarri du, txoko Zabalea, lehen pauso Arkaitze Zabalaldea emandik, eta ego txokoa emateago bi potentzizkio pelotak. Bai, Muruak aurreneko tantotan, aurreneko pelotaz da ez dik aprotxau eta oain ez, eta goia beste dominatu zio.
Bai, askotan esaten da, mano-mano, sakea importantea ala, baina biharren pelota zoia sakea zein importantea ala. Bai, eta guain arte hori ez dik egin. Beak, hiru tanto behar egin dizki, baina, eta guain ez bestek utxe egin, baina, bueno, guain aber, sakea eize erregatuta, ze... Bai, Nolati. naiz, kontuatu pelota aldatu neo ez, Ni uste ez du aldatu. berdin, gustukoa izango gordo. Bai. Seinale ona, intendentea gasmatu un seinale. Ez da izein da hemen, baina behonda iola. Ba, hemen beloki biltzea normalen. Gainat beloki bai. Beloki eta jokin beha launtzeiola. Ma. Haze resto, haze bolea eman dio. Lehen esan deguna, sakeen ez pa asmatzen bestea dominatzen. Hasi. Izagirre, ezkerren, lauterritik. Ongi sartu esku Bai. goiko txapara. Baina murua joitu naguneko bi pelotazo latzak, Sake buelta eta urrungoare. Ikaragarri, bai. Izagirre ez di behar bezala saka eta murua dominatzen. Bai. Atzeak atearik. Lehen esaten hatu gana. Ez ba hau, sake ondo jotzen, ni dominatu Bai, bai. gaut Bai, eta hoxe intziot. Oaindik entenditu, ingo baina pelotaz. Bai. Ibilin, Ikasit, ja, la bizkanaka. Entenditu asko egotek, Itzet una bintzat. Bai. Norbean ustetan ikiarri, entenditzen Bai, dugu. bai. Gu gehoke, bai, baina geho pelota borobile izate. Bai. Ez du ba, takalaik egin Izagirrek. Murua sakea. Sakea bizi, gainea etorri Gainea. zaio. Nahikoa egin du, zaila zuen. Atzea, seiti bolea Izagirrek eta bildu gainera. Murua. Ipar eta ezkerrez ikaragarria. Izagirre bildu. Murua oso ongi ari da pelota mugitzen Murua eta Izagirre nekatzen, baina jarraitu egiten du. Murua gatzera, Izagirre boleaz, eutxi, haze tantoa. Behar ondeiela. Latza, ikera tanto jogatu, muruak. Pelota zeuzik, ikera jezko, guain montan. Lehen esan dugu, mano, ez barkatzea dela oso importantea eta Bai. hoxe indik ba. Ez barkatu eta gainea bukatu. Eta hasiera honetan ikusten ni behitzat, izere berogi ino, ze pixkeat, beha ehatxi bezala. Bai, Bero, bai. aukari meritu ere Bai. igual izango da, baina ez dio eroso ikusten. Ez. Oso desoroso. Bai, Da Murua ire hitzak betez, gaitz oso pelotari kompletoa. bai, eta ikuste gozatzen nahi da, Bai. gozatzen nahi da. Eskubikin indik bipareta bat efektokin, ezkerrez orain bipareta bat indik eta tanto bukatzeko kantxa erdin ezkerrez Bai. jarri eta bipareta. O deja da txokon indik, markatu. Oso gutxita ikuste, profesionaletan ezkerrak bipareta egiten, hola eta... Oso. Baina kantxa erdin ezkerrakin jartzor Bai. beti esaten die beste arriskua badula Bai, urkarik bai. ez dakila. Eskubikin jarritara inoiz Bai. ezin da jaekin, baina Ez. ezkerrakin betire txoko Bai, zabal. bai. Sakea. Orman sartu aurretik ere mandu Izagirre. Muruak. Hau bai, aprobetxatu, bigarren pilotaka da. Haze Ikaragarria. pelotazo. Zazpien gurutzatu du, behar bezala. Haze tantoa. Hoi atzeaziakean, Hoi rebote inguru aziakean, da Bai. hoi pelotazo ikera egiten da. Zazpi atzetik egingo zuen pote horrek eta bai. Bai. Asko aia joatzen buru. Asko. Izugarri. Eta abantaila politia lortu, 6 bat. Abantaia eta sensazioak asko zoge. Bai, askotan hori da, ez? Markagailuek gauza bat esaten dik, eta sentsazioa beste bat, jokua beste bat, baina kasu honetan markagailu eta jokua bat zetoztik. Bai, da dena behalde. Bai. Gainera sakeare hartu Izagirrek eta ez du lortu. Taka daitea eta horren bidez nik uste ondo eskatuta gatxeen, da behartzun. Atxeen taktikotik igual izango da atxeen hone, baina ea, lortzen duen tanto bat itea eta sake aprobetxatzea. Ba, importanteak, mano sak egokizko aprobetxatu gara zeo, bestela oso zaie partu iguelta ematen. Bai. Eta ik lehen esan degenakin gaina gehiago, guain pelota bizixoak ibiltzeiela gaur egun, eta orduan reston eote asko zaile badek. Ba, eta lana doble egin behar, da lehen esan duguna. Labe baten barrun batxore behar, da Bai. hemen Izagirre egin ditu tanto baten 3-4 esprinoik jo azkenen bukaeran falta. Igual bai, izan liteke. Ja, ez dau, jakitiek eta saiatuko, buelta ematen bai. Lazkago pelotaria. Egon di seita bat eta hasi berrik eta
Mano, haundi ikusizkiu eta berriz ikusi guzkiu. Bai, pentsatu baietz. Sake Arkaitzek. Jote egin du lauean. Ez du gurutzatu, Izagirre gongi ere man. Goleaz. Hortxe du Izagirre. Ongi. Baina murgo boleaz. Eman. Eman. Atzeak gateatzen bolea eskuen sartzen badu. Ikea ere. Ona, eman du epaileak, aziru igual txapa jote Bai, gora gatea pelota. Bai, biparetu hori gora indikelako, nahiko atzetik jodik. Bai, efektongatik igual ingozin gora ere bai. Hankak ia bosten. Bai, hemen errepikapenen ikusten dugu. Eta bai, pixka gora indikelako, baina gora. Gainen izan da. Intentzioa bagarri gortio bipareta egin. Bai, bostatik bipareta efektu egin. Bai, pentsatu baietz. Azea bildadea. Hor ikuste zailo konfiantza bete-beten dago. Bai, eta merkagailu alde horrek eraingo konfiantza. Sakea motze xeo, pareta egin. Ezin, hau bai txapan, aurrego ez, baina hau bai. 8-1. Horretik diferentzie bat alde joanen. Justu bipareta egin da tanto, eta bestek oain justu jota txapa. Bai, araxe. Ezkenen. Zeratik gote da hori, Bai. Murua oso konzentrau eta sakea jotze badaien da eta... Ja, askotan, esatea txapa jout, tanto bat, baina ne ustetan ez da tanto bat izatea. Bat zure kontra, bat besten alde eta sakea gaina. Bai. Bi tanton alde badago. Bai, mano bitza bai. Bai. Sake bizi, ez du gurutzatu, baina nominatzen ala ere. Hortxe humurua. Hau bai, aprobetxatu du. Zazpian hankak Izagirrek eta moan. Nahiko egin du. Azkenen ezkerrez. Azkenen. Tanto egin du, baina ez da behar bezala jarri. Bai. Konfiantza egin jarria. Eskubik egin kistua emango alio bezala, baina botea barru egin da alare ezkerra egin. Ondo modaltu ege. Bai. Hoixeu pelotari kompleto izatea. Errekurtsoa eta unezkerra egin, deja da txogoa eta tanto. Izagirrek lan zaila hitu, baina tanto batea hitea lortzen du. Sakea berreskuratzeko. Sake hartu agazauke, partu buelta eman nahi bai eguntzak. Azeitxura hartu egun frontoiak, gaitz, aipatu dezuela, baina eloi dazu, gaur beteko zaigu frontoia, eta bai asmature. Bai, iaz, saketik, berriz. Iaz irailen finalak eta fetxak egin da asmatzen ez da gerresa eta iaz berreun laun eskaixola eta hartzen samartu emeune izanik eta pelota partiu profesionalak eta nolaztan, ezkenen Tolosa eta Joginen torneo honegin entatzek jendeak goxea gaukela eta pozkarri frontoia beteta ikusten. Bai, nahariek, jendeak goxea gaukela eta goxeo jasetuta joaten dien etxea. Ez da kasi eserlegui libre, jendea beran eta goran. Poza emateko frontoia hola ikusteak. Sake zein du murua, zugondo esan bezala, Sake perfektu atea du. Osterdin pareteen kruzauta eta Izagirre biharren atxeena. Bai, dena kompleto egiten nahi dek, Arkaitz haidek partiu kompleto egiten da ikusten dek Izagirrek deskantxo eskatu eta beha ja Sakea jotzeko prepauta zeu ja. Ikusten hori konfiantza nahi dula tita bukatu eta damaki irratxoaren segi. Gipuzko txapelketan ikusi nien partiu bat murua segurolan kontra Andoainen joa zien. Partiu hartan segurolak irabazi zimen jo. Harrituta geratu nion, hain gaztek izan da nola jokatu lezaketen hainbeste pelotan. Haide ez da hoi jokatzea eta gaur ere muru egun hartan bezala demostratzen nahi da. Ez da git, nahi tatea Sakea hor? Ez da git. Nahi ta hoez, tanto behintzat eta berdin balio markagailen bat gehiago iotzeko. Egon diferentzio honekin etxea azazke, lehen esan deuna, eskubia botatzea eta askotan zaila izatek, konfiantza asko behar dut. Baina ja aurretik joan honekin beste areia erabat seiko eta peauta zer, aire giratzeko eta... Bai. Hortxe doa, Sakea Arkaitz. Ez du gurutzatu, eraman Izagirrek ondo. Arkaitzen lautik atzera eta gurutzatu, ateako zaio. Izagirrek berriz eman, baina gaina hartuta dola ikusten dugu. Hau hobeto gurutzatu atzera, baina ezingo du.
Aba, nik ezin gola, nahikoa nik esatea. Nahikoa, nik. Ez du aprobetxatu. Nuen uste eman gozunik, eta eman indu, behon deiola. Eta guain tantoa berdin du indu baina, murua zabalea, Lauterritik Izagirre eskubiz. Altxa, Tanto gorra, Izagirrentzako. oso, bintzako. Deja da Izagirre, muru hor da, txapainean, Eskua. berriz deja da, bi lertuta ikusten dira, Izagirre, tanto ez bau egiten. Kosta gertzaio, garestik edago zaio. Lertuta zok. Ipareta, Kanpora. kanpora. Nazte jokaldio baina, Izagirre, behatzin hau, tanto Ikerri gorra jokatu dira eta Izagirre ikuste oso nekatu hau. Normala, bero honekin. Oso normala, baina bestia dominatu jola ikusiko partio osoan zehar, eta murua eskatu atxeena. Bai. Ba ondo eskautu atxeena, izan datekela irutze zaiak, guain bea jarri berdik restuan, da restuan indarrak ineotea konbeni izango zaio, noski. Intentzio guztien, botaik, tanto, baina... Tanto garbi egu, baina aurreko horma jounen bea guztu baino gehiago zabalatu zaio eta kanpoa. 11 eta 2 alare, muru aurretik. Lan erdikin da, baina beste erdikin behar. Diferentzia handi eta makai onda jokune bai, oain azte. Eta ikusita, izer nahiko betea haula partiu honi buelta emateko luze ingo zaio. Asko asmatu behar duela irutze zaio goi bai. Asko sakatu eta sake rematek egin behar zazke. Uste da partiu luze ingo zaio. Bai, ala ematen behintzat bai. Olako txapelketa antolatzeko noski behar izaten dizkik voluntarioa, klubeko jendea, guraso taldea, baino babesleak behar izate izkik eta horiek aipatuko izkiu, horiek gabe ez dukelako posible izango txapelketa antolatzea eta horiek eskerrik asko, Ogi Berri, Amezketako udala, Logika Lain, Aralar Papelera, Sagastume Abendi erramintak eta arnau, Xabiel Galartza Eskaiolak, Arkaizpe jatetxea, Txindoki jatetxea, Sasturain edaritegia, Ametza taberna, eta Zubeldi arren. Eskerrik asko, eta alba ez duen segi ba esten txapelketa hau mesez. Beharrezko izatek, ulago jendea, ustela zai izatek. Sake aprobetxatu. Guztu pasau, lauko marra. Hau beste pilota batzen hau, sakea txarra atera du, muruak ere larria emandik, baino ezker horman sartuta tanto. Hoi azkenen, neken lanak izatetuk, Ni uste, nekatuta daula eta sakea jotzeare ez da oso konzentratuta jun. Sakea justu atek eta muruak ez ondo erantzun, baina nahiko. Ezker horman sartuik eta horre askotan balioik. Murua beste bizitasun batekin sakadu, eraman Izagirrek, murua zabalea eta Izagirrek ezin. Ik esan dekenak gaitz. Ketxita ikusten gagu agian psikologiko gire bai, fisiko gire bai, eta lan zailak eta Arkaitz murua justu kontrakoa. Konfientzaz gainezka. Bai, lehen Izagirre tanto enen saketei buelta mateko zea, baina murua beste txispaten edo sakatzen. Naiz eta ezker hormaren sartu bizitasun handi ematen zio sakea eta horrek Izagirrei asko eraiten zio. Bai, ikustenek, justizio da. Berriz ere dominatzeko aukerai muruak. Zabalea. Kampo. Lehen izan ditu, olago 3-4 pelota zaun muru hau, baina dena barrun, eta hau kanpoa. Oparia Izagirrentzat, eta eskartuko zuen, seguru. Bai, aurreneko pelota zuen kostatzen ari zaiok, lehen joizki, bigarrena, hirugarrena,
seite erdi aldea, baina aurreneko kostatzen izaiot. Bai, pare bat hiru aldiz aprobetxatu, baina beste tantotan pixkat koste zaio aprobetxatzea, bai. Hala ere partia borobila egiten nahi da Arkaitz. Bai. A ber, bai, sakek egin, lehen baino gehiago aprobetxatzen. Bai. Oraindik ez du lortu Izairre bi tanto jarraian itea partio hontan, ea orain hontan lortzen du. Askotan hori zate da. Horrek hiru bat egin da, besteare aukari ere pixkeat. Beldurtu, Bai. errespetu, esartu. Hemen diteo. Haza golea, munduak. 6 lauterdia. Bi pareta baino. Aurrenekotik egin nahi. Bai, gurutzatu murua bikain. Hortxe du, hau aprobetxatzen du muruak. Bai, ikaragarri hemen dio. Eskuen sartu du, baino kanpora. Bai. Frontisa aprobetxatzen duen asko atzetzen dik muruak. Ikuste duz azpin pote egitea jartzen dula. Bai. Frontisa ez duen aprobetxatzen, horrematen dio aireako aukera Izairre, baina aprobetxatzen badu tantoa seuru berantzako. Izairre aurrenekotik bukatu nahi eta hor esan nahi askotan, behar ja, igual pixkat, justu izan behar daula eta ez du balortu Izairre, bi tanto segidan itea. Muru esakea. Sake hona. Hau bai, ongi gurutzatu du, baina horman sartu aurretik eman Izairre. Hortxe du beste bat muruak. Bizi, Izairre eman, beste bat muruak. Atzera, Izairre boleaz, ongi bildu. Murua ezkerra ez hortxuti Izairre aukerakoa. Deja da! Eta ezin murua. Bai. Zio, nahi egin zio galtxa eta baina Izairre ondo defendituik, Tanto ondo defendituik. Eta gero deja da ere bizi bota. Bai. Lurretik ez galtxaren pelota eta behatzin, holako tantoat. Bai. Beak gindako tanto bat, aurkarien utxaen zai hon gabe. Bai. Baina lehen esan duna, saketeik pixkat esmatze egin da. Bai. Iaz finala kaeten mailan Ibarluze eta Etxeberria joa zuen da Oazen naiz bela, ez belokik gala esantzian partio parekatu, espero dugu gaur eta 22 bat bukatu zen. Gaur ere ala esan digu eta 14 eta lau zei, bronka pixkatu gota behar dion. Hai, askotan ez da jakiten, ez? Ez. Askotan emate una bik alkarrein finaletan da batzutan bate ibazte eta beste baina malo oso zai izatek hartuk parekatu gateatzea askotan. Oso zai. Nik partio parekatu espero nun hau, eta hoa ingoz ez dala. Mendik aurre. Murua seitun ematen dio tanto hai buelta. Bea, dominatzen jartzea. Bai. Ara? Uts, ezkerrez. Baina esan degena, murua normalen beak pelotazo gehin dominatzea pasatzen segitu. Beak egin digutxe, baina dominatzea pasatzen bada, hau ez bada aurrangoa beak. Bai. Beste atxeden bat eskatu du muruak, bakoitza pi atxeden eskatuta oraingo. Murua behar egoain behotu xego ikustek. Partio junala. Normala. Gure ala egatuk eta behotzen. Bai, ne kamiseta hasi bustitzen. Eskerra ez gana jogatzen. Santiek giro hobea atxalde baino, bero ikea egizu hemen. Baina egoardin errikirolak eta izan ditu hemen gaztenak eta ordu bat eta erdiako asko behotu efontu eta guain jende asko daula. Hau gehoteko bero ondigo baitean saitik egin. Bai, seguru baietz.
Herri kirola, txakolin dastaketa ere okerrezpaneok hemen izanuan atzo, gu txakolina nahi herri kirola baino igual. Aukeran igual, Bautze be momentun, Oi. Sakea zabalea Izagirre, baino hortxe zeon murua. Hortxe hau Izagirre, aukerakoa. Deja txokoa ongi botatakoa, baina murua nola altxa ezkerrez. Altxa eta tanto ahi buelta eman dio. Bai. Tanto. Ez da ba, gaizki botatako deja izan bizi botadu, horma ere jodu, baina murua ezkerrez nola altxa. Bai, eaki atxaik, Hemen atzen jarri, altxa eta atzen jarri. Eta tanto beretzako, 15 eta 5. Ikusten tantoa bukatu aldiro ure eta etortzea pelotarik, Uste hondek, kamiseta dena usti-ustin daukela eta Bai. normala, uste juezak gaur utzi galegela, tanto ude ateno, ustela Bai. Beak egan barkoik. Bai. Sakea da, hormatik behar baino goi irten zaio, eta ezin gorputzea etorri zaio Izagirrei. Sakei eman itezioak eta bepa eta jotzeunen gainea. Bai. Esan de, kamiseta putzu inda duela, baino enau garritzen, ni frontoia lauterditan sartu nau, partia bostetan azteuen da biek jota zu behotzen nahi joan da esan direk. Oie, suabe xo behotzea ezaldu, gaurko bero honekin, komeni igual dosifikatzea bizka, baina ez da erresa izaten. Ez, esatzioa, muruan atia ezautzeit eta behotuko goi bostetako eta esan behiok esatzea, baina askotan, 20 minutu askotuko bero honekin behotzeko. Bai. Baina, bueno, kalteik ez dira murua ebintzat. Ez. Izagirre gazkara ire bostetik ondo eaman. Baina aukera goa murua iruan. Zabale aldein dio, baina hau barruan da. Baina berriz egi esein dagoa zen, Askotan aldeintziek, eskubia. Bai. Ea, hontan zeiten duen. Honek aldein, baina barruan, zorteko da bilor, Bai. Hoi ere barruan, tanto hontan larri da biltzabi, hau bai bildu du. Izagirre gazkara ere zean man. Hortxe zeubek. Gain hartuta ikusten dugu. Hau bai, gozatu du. Muruak, Izagirre barka, ezin Izagirre. Hoi aurreko etzizki gozatu, Ez, baina iklen aipatu emarka, elun aurretik gutea, askotan txapa ez gotzea, marra ez gotzea egiten dula eta alderdio izango igalde noski. Hoitxun guzti dena barrun, gaizki hobeto xo baina dena barrun. Eta batzutan gaina ondo jotzea baino be, izaten dek, ies indagoa izan da barrun jotzea. Ze kontrario ez dik espero, betokitik ateatzen dek, behar baino korrik gehiago egin, da gaina ire pelotazo barrun. Hirugarren atxoen aldi eskatu Izagirrek. Ondo sartzaik, ude preskoa, Bai, ontxe, egarri ziute gura eta nun premia. Bai. Izagirre eskatuta batxen aldiare arki aprotxatu diogu. Aipatu dugu inoiz ez da hola esatei, baina partio hone buelta izatea ikaragarri zaila ikusten dut. Bai, esan dut, markaoren diferentzik erri eta kantxan barrune, bai. Azuen markaio, bi gotxa dituk eta, baina ez. Kantxan barrune askoz gehiago izaten da. Amabita 6 jungo bali eta, suerte ez indizkiparea tanto izate baina ez da kasu. Beste batxan ez, 18 garrena.
sakatu koste jo edu. Bai, eman ite baitio. Mano askotan esaten, emate jona, normalen, nahusi izatek. Ni beti esatet naiz osoa ditu, baina kirol guztietan sekretu bat izate abiadura. Velozidadea, kirol guztietan sekretu. Hoi esateko ez da bat ditu izan barrik. Baina, bueno. Da arkaitz gailentzen nahi da abiaduran, da batez horti dator, markagailuko ventaja hau. Hau sake bikaina. Hau, bai, eta hau eraman du. Ez da gainen izan. Sakea, erra bueno. Bai. Gurutzatu, manda. Behar dan tokin gurutzatu. Hemeretzi eta bost. Aipatu eupi hauek final askotan da txapelketa askotan jogatzen duela elkarren kontra eta behaien palmaresa behiatuik ez da, bestik ez da murua esateak Euskal Herriko binakakon txapeldun, Gipuzkoako Lauterrin, Lizarran binaka, Ataungo txapelketan azpi txapeldun, Izagirre Lauterrin Zizurren, Euskal Liga kadetetan azpi txapeldun. Inguruko txapelketa guztietan daudela goiko puntan esan nahi du. Bai, horretik, izan diu lehen, bi gorda hiltzera eta partu gogorra, baina bueno. Bat asko ide jokatzen da beste igual bere ez, eta horretik zer diferentzia hundiu. Baina sakea gerri hoik. Bi tanto falta Arkaitzek, txapela buruatzeko. Oita bira iritsi behar, Hortxe du, azken aurreko sakea izango dena seguraski, haure perfecto. Hore sakea latza. Ikain gurutzatu. Lehen pegatxoi jarri dio Arkaitzei, perfectoa izala, baina agian sake netzula perfecto guruzatzen da, oaino ire ondo. Bai. Hasieran igual batu bat, asko esan bar, eta asko esan bar. Bai, hoi da. Baina eman da. Ezin eona sortzezio naiz eta ondo ez kruzatu ezin eona sortzezio. Bai. Azken sakea. Hau bizi erdira eta ezin izairra. Hoita bigarrena, ondo merezita, zer esango dio ba. Dejo onde jola Arkaitzita, aneimo ikerri. Izango ditu, aukera gehiago, urrena ere. Hemen txedeua, kadetetako aurtengo amezketako txapeldunen txapelketako irazlea, altzoko Arkaitz murua, zoriona Arkaitz. Eskerrik asko. Eka izabio geon horre seita eta esan dugu txapelketa askotan zabiltzatela elkarren kontra, bio punta-puntan da partiu paregatu espero genula, paregatutik ez du, ez herri zan, jaunda jabe izan zen, eta? Hasieran aurretik hasien sakekin data, gero mano sakeakenak mini dituta, ni uste, beak igual, ez zaizkiola gauzea eta sake hartu duen da. Nahi dena ondo atazti da, beha ez da, horretik ebitza iraztea usta. Bai, hoi da, ez mano hoixea sekretua, ez barkatzea, ez tezu barkatu sakatzen ondo, bigarren pelotaz ondo, eta bi eskukin tanto bukatzen ondo, ez da, izen bat indago izan dituzu, baina konfiantzagin, ez da? Bai, gaur pixka esku izartzen batek onda batzutan, botea izi jarrita esku aldi dezten baino, gero hor pipa eta atzuta ondo atazizki da, bentsadola, gaina aurretik zatzen beti ondo atatzen da, gero azte dizundakon beti izki. Gaur otea gintza guztu. Oide Arkaitz, hain ondo ospatu txapela, beste bi finala ikusiz gozatu eta gero arte. Eskerrik asko. Bueno, eta bigarren partia hasi bitartean atxeen aldi bat hartuko deu, Promesa mailako finala izango deu, eta hemen Tolosa elkarteko bi pilotari izango ditugu, nor baino nor.
Unai Amieno eta Aitor Altuna, hoiek behotu bitartean izan ondo.
Arratsaldeon berriz, ikusentzulo guztioi, kaete mailako finala ikusi deu, eta emozio gehiago espero deu promesa maila kontan. Hemen Tolosa aurrera elkartego B pelotari jogatuko dute, Gorriz Tolosa bertako semea, Aitor Altuna eta Urdinez Irundua, ezker biziun pilotaria, Unai Amiano. Nola ikusten de partia hauek aitz? Bi pelotari oso diferente dituk ez. Amianok ezkerrak, eta ezkerrak lehen esatea joana, gaina biziedek, maniteziok. Altunak igual ezkerra askoz hogea di, baina askoz lentoxo jokatzen dik, eta manual askotan lentoxo horrek perjudikatu igualetik, baina bueno, hemen beroa zeok eta lehen esan duguna. Diferentzia handi ateatzeunak, gaur ni uste pentaja ikerri daukela ez, buelta amateko zaiez, baina bueno. Oso bai, erabat ahoz neokikin. Mantxoxeo jokatze horrek era iten duna lehenengo partidun ikusi du nabarmen. Bai. Bi pilotari on kantxan, baina aulkitan bai. Amiano ganaia izango Botillero, Iker Amiano eta Aitorre berriz lehen guzu, hau Botillero profesionala, ala esan barko dugu, Gorka Altuna. Hau baina partidu importante gotan egoten da, baina gaurkoare importantea eta launduko nahiko dio lehen guzu bai. Bai, zaldi oso diferentek, Haure ez da zaldi txarra, Lehen sakea zabalea edo kantxa erdi atea du Amianok, eamatekoa zen, baina utzindu Aitor Altunak. Txapazpia, bat eta utz Amianontzat. Aitorrek askotan izaten dik, eskuko mine eta ez dik suerta hondik izaten eskutatik eta gaur behintzaztu bagoik eta Hauxe da ba, pelotari politea esateana, eta pelotari bi eskubi manejatutan toa bukatu sakerre ematen peligro latza, baina aurrein beharko dio, Amiano hau bai zaldia. bai. Berriz, zabalea, ze sake atea du. Hau ja intentzio guztikin, hau ikusi, gaina ze ziztun atea zain. Bai, gorputzaren nola jira duen zabalea ateatzeko eta hobeto etzeon ateatzek. Hola, alkar ondo ezautzei eta ezagik Altunak ezkerra nire etzako erasko. Hobea libre goadik. Bai, ezkerra ire ondo menpeatzen dik eta postura ona edik gorre ezkerrari eta nahi odik Amianok igual eskuit restatzea ezkerrez baina, hau. Berriz zer dira. Hirugarrena. Hau ere eman du. Amiano potez. Ezkerra irez. Du eskuntzu hartu, baina, bueno, kapaina. Lautik Amiano. Atzea. Hau hobeto. Eskubi, zarri da. Ongi. Ondo. Biek ez dakit ez zote duen hobe, bestean eskuina irea bilatze ezkerra irea baino. Askotan esaten da mano-mano pareteak urruzatzea importante ala, baina ez dakit partidua okaso izango da. Ba, ikusi zaie bik eskubi zulo gehiago aukera. Aitorrek egoan ezkerrein asko defendituik eta Amiano ide eskuia augeneko atorri zaionen, aire. Bai, Aitorren zuloa ez dakit eskubi izango da, baina Amianona baliteke bai. Ez eskubi txarra dulako, ez du, noi izan da inundik inoa. Eskubi oso ona du ezkerra izateko, baina dauken ezkerragin konparatuta, horako ezker gutxi daude. Desberdin egeatzek, botea eskubin jo, aidea jo. Oso. Sakea motz-motzen, lauterriko sakea ematen zu. Ongi Altunak, ezker belea Amianok. Hanketa Altunak, Amianok ongi. Ezkerra ire Altunak. Eskubiz Amianok bildu. Golea Altuna lauterritik. Eman du, ikaragarria. Eta zazpitik aire zean man. Arze defentsa. Ongi zabalduta, eskubiz jotzea behartu eta oain dominatzeko aukera. Deja da txkaxa oso. Dago gain komerik. Ezkerra irez ongi eta kanpora. Bai. Beburu saldoik deja da hortan, pelotazo atzea jotzeko aukera ziren da bukatu ina eta... Bai, eta deja da bota ezke hori hobeto xe, botatzeko meni. Bai, beburu salduta ego atzeak ahmoz. Bai, erabat salduik, bai. Eta gara betzeko egualdi korrika alperri biltzeko. Ez, kontrario ebili da hila nahi bai, bat. Bai. Norbea. Botillero, profesionala da, dala esan dugu, baina
puntatea berdi, bani zorroztuta barkatzai, gaizki eserita daude. Gorria behar luke aurreko alkin da urdina atzeko, baina... Gero esango jo, badarra jotzeko. Beak esango iguguri zeo zer da xilik egoten ez dakiun ez luke. Oide kostata, enteatu nintxuan gure, Ez du buruzatu eta ezkerra Jo. ere ongi. Kampo, baina ikusten da nabarmen hoi bilatu nahi dula, Bai, ez? bai. Baina bestek eskubi ez bauke, justu ali bauke motxen eiteare, errexo, eamateko, bizka luzixo, jokin altunak askotan kaskago amatu denen da, kontrario gatzaka, han min gehiago da. Tikera errezko egiten da, bai. Jokinek asko egiten du hori, Bai. Iñaki Artolake badu hori. Bai, kontrarioa Bilatzen du hori. betogitik atea, bintzat. Jokinek arrisku gehiago izaten du, ez da izula ozein hon. Ja, Takatako emango jo, no markatu ingo izun. Bai. Beste askokin igual Ja. errexo da antzematen, baina jokini egotzeinek antzematen dio. Altuna boleaz. Ongi. Ezkerrez amieno. Hortxe du ezkerra ire, altuna. Txogotik txokora, anguloa jota zabaldu. Ez da bajokun diferentzi ikusten, Ez? Ongi. Eta ezin. Ez, alta gauziezinik. Denboa eskatu du Gorkak lehen guzuentzako, ongi eskatutako denboa, behan du baino lehen. Bai, ja bosta bat, da ustean altu nahi ez dula zuloi bihatzen. Amian ondo, belanen. Txugun. Altunan jokuko iskatzen du baina zulo hilatzea eta Bai. angulo hilatzea ez dulako puskatuko partidua. Erne honekin, Bai, askotan ideat egin da ekarri eta eskubintzak ez zuloa eta askotan gehiagi zehatu ezkore. Kanbiatzeko aukera izatea ere, hobeak igual, beti toki igualea baina, jartzen kanbiatuz. Baina, kanpotik asko errexo ikustetu Bai, dauzko. guk hemendik ikeragarri jogatzaio, Bai. mingainekin. Bai. Askoz errexo horiek. Baina arrazoi da bai gaiz. Besten zuloa bilatu nahien askotan norbea zulatzen dak. Bai. Era bat taktika egin etortzez, antxe zaugere eta ara botako zio da jozik kanbiatu. Hoi Elordiri entrevista askotan iragorri izan nion, Jokinen kontra jogatu hartzunen finala, beste norbaiten kontrara, nola jogatu behar dezuta. Ni beti bezala, ne joku eite egongo naiz, bai. Arrazoi du, baina abilda daulako, bere joku eiteko. Bai. Baina bai, arrazoi du, bai. Bai. Askotan kontrario zailena norbea izaten da. Bai. Normal hobea, beti igiria egitea eta hasi ezko behin eitezteken gauzek egite, hori esperientzik, zio ondo ateatzen. Seinale txarra. Bai. Ez zinen lanak edo nekeanak. Bai. Amian osakea. Motz-motzen? Falta. Izan die pare bat hiru sake. Batez altuna bat ateaguna motz-motzen, eta hau Amianok motzegi, azeu paria. Bai, gustu hartuko altunak hau. Eta altuna ez da bau, pelotari bat opari asko inaltzaizkiona, Erne honekin, sage hartzen duen. Ondo sakatzen bat hau errematean bidea jungo da, eta ezkerra irez titau bukatzen du. Bai, altunak eren aurreneko sakean motz xamar, jodi, eta ezker batentzako nahiko erresa izatek. Bai, ezker horma jota atea intzailo Bai, eta nahiko bai. eroso erantzundik Amiano, bai. Ea ba, hau aprobetxatzen du. Hortxe sakea ditu horrek. Honek eskuina ere abilatu, baina Amianok eaman. Ongi burutzateko. Ongi.
tanto ona jogatu Damianok. Dena ondo. Altuna bigarren pelotaz ez dira aprobetxatuta mostea hundek eta Bai. Motz egiltzi dio, tamien ondo altxadu, eta dominatzea pesa. Bi aldiz sakadu Altunak eta ez du lortu, etekinik ateatzei. intendentena desan beharko jo, oain arte behitzat ikusition pelota egin da, pelota eharrak. Bai, nik lehenengo partien baina delogiri adar pixka joio, baina guain zorion digarro. Egi esan, pelota eharrak, hotz eharreko, gehi egibiltza ez dienak eta oso estimatu. Bai, eharra, mira nire. Engainatu indu gainea, deja bizi, tanto, zazpigarrena, zazpi eta bi. Aurreneko partun bezalaxe, lehen murua gauzek argi zezkeen bezalaxe, oain ikusteek amian hori gauzek argi ezkela. Berriz ezabalea eta gaineak botez reskatu behar, nahiko egin du, izan bat erresa. Aire, zordo aukera, barrun da, ongi Amiano. Ezker aire Amiano, eman. Botillero aurrera joatea nahi du Aitor. Ez dago, konforme gorka. Bai, angulo bilatu, oso bilatu angulo. Hor kostatzen zaio Amianoi, ez du bildu, eta eskuiko kontsoia zuzenea pelota. Baina oso atzetik indik, hanka bosten da hortik. Bai, hau atea zaion bezala urrengoa kanpoa justitek. Bai, ikusten dugu, Amiano korrika jutean eskubikin da kosta zaiola, baina bostetik botatzeko. Notatzek amezketan gaudela, elbik hasi zaizkio, bueltak eta... Bai. Hemen bi hankako elbikin ez du nahikoa eta hanka gehiago gehazi zaizkio hemen. Azkure hemen egor justitzen zehar. Ea ba, Altuna guain gontan, in behar du? Ea noan sakatzen du, ez dakit noan sakako iguene. Hau paretakin, pareta gehitxo, Amianok eaman. Altuna baztertu intzaio. Ezkerra irez, txokatu txokoa, botez Amiano lautik. Hanketa, ezkerrez Altunak ere, txeka txokoan, Amiano aiatuta atzea, nahiko egin du, aukerako Amiano. Bipareta, bikaina. Gara. Lehen aipatu deunan, ezkerra garrizko idula antzemateko zailegoa. Bipareta bota dut eta inorrak ez dio antzeman. Kosta ezaiko altu nahi, pelota altxatzea, dominatzeko. Eta Amiano gehuxe, hora bikortan ezker bati, oso zaiedek, asmatzea noa joko. Gaina Amiano dauken kolpekin Altuna obligauta zeok atzea esio jartzea. Kuadro erdi bat atzea esio eta horrek aurren zulo usteik. Ezkerrak beti ere saizketi noa hotzeiken, zuloa kontrario ikusiteik eta bipa eta eiteko. Egize harka igual ikusiten dula. Sake txokoa ezkerra irez, ongi. Amiano gau bai altxadu, berriz ezkerra irez. Altuna hortan nahi da ondona neustez, ezkerra irez. Postura berezkoa goi. Nola altxadu. Eaman, oantxe du berriz. Atzea, eaman godu hau. Eaman, ez? Eman indio, eman. Altunak barruan, Amiano eskuina irez, Altuna boleaz. Nekatu, apukatu inai, normala. Xapa pera. Behatzi eta iru. Tanto gogorra, Altunatzako, ibili beharra. Eta hor azkeneko arriskatzea, indik. Biharren atxen, aldi eskatu Altunako garrezpena hor. Gaur behi da hasi naiz. Gaur baino lehena hori bai, gaurko finalista zeintzien hemen eta kontatu naiz. Seiak Gipuzkoa errat diala. Eta Euskal Herriko eta Errioxako jendeak eta parte hartu du txapelketa hontan. Baina 6 Gipuzkoar iritsi dira finalea, eta esan den, Gipuzkoarra fuerte zeudek.
Baina ne teoriak ez dik asko balio izan, geho biharko Zumaiako finalako behida hasi nau, Dinastia Etxabeko finalak eta Gipuzkoa 8 legez. pelotaritik 6 napar eta 2 bizkaitar. Bai. Eta, bueno, hori positiboa da, alderdi guztietan badaudela pelotarik eta denetan osasuntxu daula. Bai. Gipuzkoak izatea ere normala igual ez, eta bestetan Gipuzkoak ez izatea ere, baina, bueno, eskota hola estatzetsuk. Egi edek, hemen Riojano etorri dela, eta Bizkaitarrak, eta zek erresa, mano Gipuzkoak izatea. Hemen egi esan, parte hartu duen gehiengoa ere Gipuzkoarra izan dela, orduan aukera gehiago da finala. Horrek ez du meritu ikentzen oski, baina gehiengoa izan da. Loteri bezala, gehozta boleto gehiagoki, tokatzeko aukera gehiago. Naiz eta sekula ez tokatu. Ez. Arrisku ez tokatzeko. Ez ginen, igual hemen egon oski. Bueno, igual, bai, gustatzen zaiguk eta... Bai. Euro behinet. Euro. Sakea, Jamienok. Gurutzatu, ondo altuna. Ondo atzeak atea du Jamienok, eskubiz. Tanto. Zer, mando epaliak? Txarra mandik. Txarra mando. Eta ez dira kontuatu pelotarik. Bai, txarra mandik. Txarra mandik. Altuna eta Jamieno ez dira kontuatu. Txarra mando. Errepikapena, ikustezak egun berriz, gure lankide fine hauzko hemen, batxo futboleko par, ekaitz. Txarra izango. Epailean alde inberko jo, ez zela. Bai, txarra izango zen, Bai. Barra erreixatu ondoren, epaileak arraza. Ez di ondo ikusi baina. Igualek. Seguru esatea, gehiago baliek ondo ikuste baina. Nei ala ditu zatak, Zuzenen. Ea baltuna, gamorrazio ateatzen duen, tanto horren ondoren. Agalo, izan dek ez batek eta ez bestek, ez dula... Ez diala kontuatu. Lehen ere holasego bolea joutxa bazti eta obiarna. Beldurrez jota bolea, lehen hola bizkat hartuan txeko bukatzea. Gehiagi bihurritu nahi eta abantaila hundie dau, partidu erdin, 11-3. Kamien ontzat. Final ontan bintzat Tolosako elkarteak eamango gutxapela. Eta nabaitzen da pelotari hona osko dela Tolosako elkarten da jarrai dezatela lana hola seiten. Nik uste altuna ditzea ikusten tanto aiteko zehoi. Griñoi. Bai, saiatzen aidek, defentsan da ondo aidek, baina defentsagin zaidek. Kikera. Bai. Hora, deja da Miano? Amiano... Sorpresa agapatuik. Bai, sorpresan. Hain ezkerro nahi izan da zenbat aldiz hartzen eskubiz, Bai. Oizeak ebadik, elezkanok eskubik egin da, bai. Sakeare eskubizitzen, ere? Bai. Baina gaur egingo mano-manoko haren sakea ona, eskubik egin bombeatzek eta paetea sartzeko. Ezkerra erik egin beste baztertuko igor. Bai, eta kontrario botea ezin jarri. Bueno, oain seiter din da pasa, profesionaletan. Sake bakarra gainea, horrek beldurra ere ingo saketzeak orduan, Haren sakea beti da gaizuen eira da iritu izan zen, bai. Indarri gabe etortzen hori eta dena... Kontrario, eman behar indarra, eta eskun ondo sartu ezen, pelota erori. Gu ibiltzen ginen, berasa uste behatzi garen hau, kenagarri sakatzen zen. Berrizkoa. Nik esaten, ni nahi gonula haren kontra jokatu, haren sakea aireatu, beste hotzin ginen baina. Hari azken eskue hartza joan da, behar jutu duen. Esku ondo ukizko bintzat. Oi bintzat. Baina, bai. Haren indarra aprobetxatuz. Bai. Eskun sartu ezkeo, bai, ala da.
txarra izate goiti etortzen hori, eta dena horre egin behar eta Berasaluze behatzi garren kontra, goatzen naiz, irujo kontra izala lauterdi nofrote guztien ez dait, eta sake ateatzea Berasaluzek eta pote okerrain eta propio pasa egitea da, atea, gaur egun ez da pasai, baina orduan bai, eta pelota pasa zijoala, irujo hau erresa zetorrek, netzako aretzat, are bagarri gotzezin airez, eta pasa zijoan sake airez restatu. Eta gero garbi esatzin da, arrazoi zin, ni nahi hoit airez restatu, Berasaluze behatzi garren biharren sakea restatu. Claro, arrazoi. Baina, atako habilidadea. Hoxe, lukan utziko geni pasatzen pelota, lasai erren. Bigarren ala etion esan da. Oidek. Ezkerbolea, daltunak, zer rekursua. Amalauta iru. Mariano, usteko soko modo eta altuna pixkat. Beste denboa, eskatu gorka altunak. Haude ju nintzaigu, partidu kontuatzeago. Bai. Esan dugu, mano zaila, baina xabelketa hau politia de horrexeatik da, ba. Marka hori hau txeliteke, baina mano so txapelketa gutxi joatzen dira, territoriala, nik uste federazio gantolatzeituenak, gero grauni txapelketa, oire federazio gantolatutakoa, eta baten bat aztuko zaitegia eta barkatuko hil, baina oso txapelketa gutxi. Haude afizionatutan frontoi guztien jogatzeko aukera bategoen eta amezketa betian izan da holakoa, eta ilusio berezi egiten du, eta ikusi ustek ez dauken, zaleak ze erantzun eman diguen gaur. Ba, eta pelota nintzako ez da, lehen haime jokatzen juken, afizionatutan da, udadan da partidu, ugaraien da jokatzen izki, partidu asko, eta malo zai izaten da, igual, atzo jokauta igual, ean egun da, eskuk bero igual da, beroa, eta salamak aldetik bueltain da, igual jokauta, eta zai mano jokatzea. Baina, amiano eren egun jokatuta, zeo antiguan, geho jokatzen diken irribarriak ere atzo jokatu zen, baina ez ditu bakarrak, ike jokatu ganek, aitz? Antiguan zen, muzko esperientzi izan nuen, deja da hitzen joan bengoetxea eta biok, aurre hartan izango, san, noski. Deja da erabat, atzeazkina jotzen da, deja da erabat. Nahi eta nahi gabere bai, dena deja da. Ira 8 urte takoi jarri gabe eta, esperientzi politi, egun pareaten augeta harra egin izkin, baina ondo, kontoi txikiek eta beti izan daik, kontoi berezi antigoa eta usta pasaini. Neurriko frontoia. Bai. Rebote izte ginen bakarra. Hauren bi partiutan esan digu, estu izango iteula eta oain arte ezkaitu bat asmatzen nahi. Hirugarrengon ez esango jo. Isi lehote hauen izango jo, hirugarrengon hasteako. Hau ez bukatu hendi baina, itxure honik. Ni lauta baten esan dut, jokun ez ziola diferentzia asko eta ala pentsatzen, ni gaina pare etxua zitu. Bai. Pelote onda inorregatzen dominatzen, nik itzaitea nahikoa amiano nausitzen. Ea altuna tanto ontan. Ipareta, ez da aprobetxatu. Deja da, aieltuko da. Jo, kanpora. Amasei garrena. Atea eta ikustek pixkat partidutik. Era bat, bai. Hoi bai du, marka horrek, diferentzia hundi hunda atzeko. Askotan esaten da, ez da etxi behar segulo nio, esate erresa izatea. Bai, barru nahi dana, Segi, bukatu arte eta, bai. Seitzea, ade gerrexena bueltan noten zuen komerik. Bai. Azken sigien daudenak eta ala esambaziek, segi eta bukaer arte eta ez etxi eta sakea eta... Askotan zein baino lan psikologikoa. Bai. Ezkerra ire, bai, ondo. Kamien eskubita gurutzatu, baina atza etorri barraltuna, 6 tipotez, utx eta ez da iritzen. Sandegen atea eta ikusten dio pixka, bai. Kamien ondo eskubikin, pelota zehara. Oso ondo eskubiz, bai.
Antiguon ere goiko mailan jarri dute Amiano. Eta zehauzeati da. Antxon apezetxe egin bikote, finale herritako sailkatuta daude. Hone bai sartzen du lan errebotean pelota, boteiga bere ikusi zen sartzen. Gatzakin. Foto igu ezker batentzako behak emateko bai, baina behai eskubia han zabala eta behai deminitea. Bai, oso zabala da, normala baino zabala. Bai. Eta nik uste sensazioare gehiago egiten dula, motza izanik, igual zabalagoa dela ere emategu. Bai. Hortaz gain zabala da bai. Nire esan degena honek atzeko zulon sartuko dut. Beste atzelari, ondo kontzientzia dut jute aldek. Antigo honea haitu behar den atzelari, aire eta pelotari izan behar zuke. Bai. Jokoak urritu, aire. Bai, gudi gabe. Han ez di, bi jota, bale. Ontxe du altuna, tanto itxeko aukera. Ea, ze eikin dugu. Dejala, txapa. Tanto zu baino. Bai, ondo botatako hau, Bai, kontrari beha baina atzea gotzeuken, deskolokauta. Askotan esate duna, atzetik joan antzako txapa, zetea laulakotan. Txapa otsa bintzago izaten da baino, baten kontra eta besten alde. Emeretzi eta iru. Leheneo partiu ez da egitzen, demokatu lauen osteno. Haure. Askotan gertatu juk, Amezketako torneo honetan finalak diferentzia handi egin bukatuk. Askotan finaletan nahi izatek, partiu beharrak eta justu, baina finala izatek eta egun hortan jokatu beharrek eta askotan zindek asmatu. Oso zaila, bik jokatu beharko partiu naldeatzeko, marka hori estutzeko eta bat nabarmentzen hasten denen. Lehenengo partidun esan dugu, abiadura zala sekretua eta partidu honetan, abiadura sekretutako bat behintzat nabarmena da. Hortaz gain askoz joku gehiago aideak usten, baina era bat gain hartuta dago Aitor. Ea bain, estu altxe horre. Amia, no? Erko. Eskuin goleaz, hause du. Igerri indio, eta altuna ez da kontuatu. Uste zun tanto zula, gainen da, lerri inda. Nipare eta bota duta, Amiano etzeto errepa hau netzako Igerri indio eta antzeon. Botatzen dek alkaren ibiltze gila entrenamentun. Uste ja eskue jartzeko abitu izaiola. Bai, abitu indako aurretik eta gero nekea izango noski atzean gelditu bat Amiano ez du deja horna bota baino nahikoa tanto iteko. 23. Ez. Hoi eta 3 esan du nik, 21 du nik. Partiu ikusi nahi dek baino. Behi itxiriki baten tanton baten izango gone, biparetan bato. Nik partiu gehiago ikusi, 25 Salamankan da bezala. Bai. Seguro altunak ez du loi nahi. Amien obre ez. Bukatuta. Bukatuta bizto. Ea ba, tanto matiteko aukera badun altunak, nahi hogen nuke. Ara! Ez du, ez du behagin, baina, bueno, behetzako marka gailu, laugarrena. Eta horretia dituk, Amiano, tanto tita bukatu nahien da, oan berriz, ezkeneko tanto, atzen bukatu nahi zuen zer, eman da eman dituk. Azkeneko tanto oikua izaten da, politia bukatu behar diko, etzen, ba, honen asmoa non bat. Kaso, hain da bukatzea haue, azpare. Bai, pentsatu baietz. Berriz eseri, indaitor, laugarrena badu. Ea, tanto atzuk biten ditun. Nahi honuke. Zai izaten dek, atzetik di joan antzako, holako unuetan da, jokatzea. Oso zaile. Gaurkoa zita importantea la xan deulen da torri dira.
pelota munduko asko, Iraitzu Bizarreta ikusi dugu, Unai Alberdire bai, Eneko Maize bai, trinketista profesionala, eta beste hainbat pelotari afizionatu ere badu hemen, hanik ikusi ez dituanak hemen egon goia. Profesionala izan dago gementzu, gamezketarak aditz Eneko alatza. Ire bai, hemen hau. Bai, gure maitxo, Gure hemen otetxo. Hoxa Tolosa erantzeo. Bai, arrazoi. Horrek egon behar zaurek? Bai, lehen behi izena ematen zuen txapelketa honen, baina gero beste izarra handi bat azaldu zen amezketan. Arek guztuan gauke, baina Elgoi Barren partidu zaurek eta... Partidu. Bai, egun eroidek. Amezketako txapeldunen txapelketa jarri zen den izena. Beste mategi bazten babetzegit, zer jarrakoan? Amezketa super gran ezan, gaur egun nolako izenak zeuden modan, baitz. Bai. Hala, altu nahi bila, baina ez du asmatu, eta hortxe bukatuko da, bai. 22-4 garaipen, nabarmen, hau nahi emien entzat, Aitor Rezinean, zorion du besteik ez dago nahi, eta guain, ea ze kontatzen digun nahi ba. Elkarrizketa ingo diogu eta ondoren 3. partida ikusiko dugu. Bigarren finala ikusi berri deu, promesa mailagoa lehenengoan emozioik ez dugu izan, bigarrengoan gehiago espero genuen, baina Unai Amiano gaixe menderatu du Aitor Altuna, zorionak Unai. Eskerrik asko. Hasieratik gehiago izan zea, beak sake hartzezun ez dizutak gadaikin, zuk jokaldikin asmatu, abiadura askoz gehiago, ze sentsazio izan dituzu, gonak pentsatze baino. Bai, hasieratik nahiko guztua, denatea zei jokaldi guztik eman egon do, eta Aitor kontrakoa justo. Egun gurutzeatu du, etzaio zerreatea, eta bueno, pena behantza bino negatik epozik bai. Pentsatze zutzako horregat izango dela txapelketa ontako txapela lortzea, ez? Bai, hau txapelketa fuertea, gaina mano ez di asko jogatzen, eta hau izango fuertenetakoa, eta pozik horregatik, bai. Oain beste txapelketa batzutan ema zaude, Antiguon serin finaletan, pentsatzez beste batzutan zaudela, eta uda izanatik tope, ezta? Bai, uda meintzat oain arte tope, eta oain, bueno, Zumaiako eliminatu nintzen, baina urrengo astean Antiguoko sein finalazka, eta zer mozkutean. Bueno, zorte honu nahi eta ondo ospatu. Eskerrik asko. Eta zuei, oain berriz dronekin grabatutako irudi batzuk ikusiko dituzue zuen gozamenerako, eta horren ondoren, elite mailako finalarekin itzuliko gara. Eki Irribarria eta Beñat Senar aurrez aurre. Gero arte. Nola zure belaunetan mindan dukazun artean utz nezazu zure bularrean buruan pausa dezadan ene bihotzak zer sendiduen nahi baiteran zuterran zure ezpain sakratuetari ikasi nuen mintzaira ene
deia motiuaren bide zinuen entzun, eta gero zen erdian mundurat eman ninduzu, biziaren grazian lehenik, gero ogin bertze maitasun, berantzian kinduta maitea, zendako demandatazu.
Kaixo berriz guztioi, lehenengo bi partiak tita batean joan zaizkiu, hirugarrena ea ez den alakoa, eta bigarrengoan txapela Tolosako klubak eraman du, eta hemen behintzat Lazkaoko Lapke elkarteak eraman du txapela. Bi pilotariak bertako klubekoa baitira. Gorriz Beñat Senarre jogatuko du Atango semea, eta Urtinez Eki Irribarria, Aramakoa, Iker Irribarriaren anaia hain zuzen. Gaztea dau, baino, elite mailan finalea iritsia. Okerrezpanago, promesa mailan finala jogatu duten bi pilotari, baino gazteagoa da Eki. Ea, final polita ikusten dugu. Epailea ere pres dute, Mikel Txoperena, bi pilotariak ere pres, 9 kuadro parean eta badoaz aurrera. Partia honen inguruan ez dit iritzik eskatuko bazpare gaiz. Zehotze esaten badiu kontrako bat ez ezaiguk eta... Espero hiu beste baino peleatu izate bintzat, Zailez, eta... Baina hemen, igual peleatu etako, baina arrisko bat zeo, porque Irribarriak ahala igerri edik. Eskubik esate duna, mano eman inbertzaio eta hone eman eitezio. Baina egide, senar pelotari gogorra dek, eta normalen afizionatu mailako pelotari behar gogorra izateko partidu itzatzeko, baina... Esperientzi gehiago, eta senarren jokamolde guztoko gehiena aitzeana, mano frontoi guztin, dala esango genuke Espainiko txapeldun izan berri izan, Espainiko erreko pare irazizun, horrek esan nahi du, nausitasun handina, mano ea guzteula. Ea gaur zeak guzteiguen, bi pelotario. Bai, ez teke, errexea ezaten pelotariatek, mano guztona bere, zea, mano izatea, baina, horrek esan nahi guztua aitzela, eta behi bazteko ekike asko bat dugu. Hoi da. Bere kualidadek igual mano-manoko aproposena izango eta posible da horregatik gustatzea. Ez dakit nik hoi esan den, gehiena gusta ezaiola, emaitza hobena behintzat olo hortutu. Gero gehiena gusta ezaio, no ez? Behe galdetu ezko parejata igual esan zuzuk eta... Irazten badu, geroko elkarrizketan galdetuko dio. Lehenengo sakea justu eraman, bipa eta ondo. Ondo biratu. Pelota hoi peligroso, bizaten dietxako, baina justu iritsitako, baina ondo jarritu hankak egik eta biparetakin tanto bukatu. Bai, zaki lamintzat, zuzenen zein behazun. Hoi da. Ikusten dek, senar motigiro egin daula eta Eki berriz bakarri daula. Bai? Realoa dek, gaur egunen. Esan dugu, senarrek esperientzia jarriko igula Irribarria gaztetasun eta esperientzia dune botileroa baztarrika du, haure ataungoa pelota nibilitako, baina ez dakit ibiltzen da. Eta Irribarriak inorrez. Be buruen nahikoa daula bitxauta. Bai, inorrez tipeari gua petxatuik eta... Ez da, bat, seinale txarra. Ez, esan nahi lasai daula eta... Bai. Geo izaten da, Irribarrian kasua ez da, baina batzutan publikotik jendeak enuke gurason bat, Bai, beti. Asko, pelotari oiturek ona dien, txarra dien, baina jokatzen ari denen kantxa behi da, guraso, nire asko gustatzen hori ikustea. Azkenen, pelotari behar batzegi zein da, entrena hori gane otoituk eta... Dudiga, ike bi seme bat, pelota nahi zeiena eta nahikoa izango jo bia nahi elkarren artena sartzeko, ja atxekin asertzeko ere. Bai. Niko izatei, nik anai bait eta aserretzen gehalako. Bai, hori azkene anaian azte normala izatek. Bai. Adizpidetzea ere bai. Bai. Kanto gorra hau, bipareta, Irribarria, ara! Berriz edeja, bota du noski eta txapara. Bai, senare kontran bipareta intziok eta ez usten arrapatuik. Tanto zumba,
Irribarria sakeakin ikusi hau betantok ondo jokatu txula. Naiz eta hau ezin, sake hona atea bizi, atze eman, kokaldi bota erra bota, Bai. Senarrek ze demonstratzeiko. Oso errezko ona. Atzea Senarrek. Irribarria airez. Senar sotamano. Irribarria bolera. Eman, Dike. Bai, hasiera daten bitzat laneako gogogin. Bai. Dauden seinalek. Pero eta lurra ikutxuko, beha ditu. Bai, tanto gogorra ditu egiten, Oso. Hau kanpora. Bai, tanto gogorra eta... Gauko giro nola tanto asko etxogitek, bestela bitako bat. Eroitzea normalena. Bai. Ambulantziko gehementze dugu ondo da. Bai, oain arte ez di lanik egin da, lanik egin gabe seitzeuen. Seinale hoben ala litzake bai. Senar, sakea, lauen potein, sake ona. Irribarria atzea egin, eta Errez. pote goran zetorrela. Irribarria, Senar bildu. Hortxo Irribarria, ezkerrez. Ez du gozatu. Senarre sotaman ere ez, baino barrun. Irribarria gehaman, haure ez daba brometako tantoa. Aga, eta Senarrek lehen esaten haitu eta pelota bilatzea gauze argi euskenen. Pelota zuruzik atzea, gozo, esku gozo. Oain ez dik ondo jo, baina ja aurrea jundanen bazekin ja zein da ondo bukatuik. Oso erki utzu txokoan. Eta Irribarrian zego, azkeneko bi tanto nahiko gogorra izan ditugu. Bai. Pelotak honek behintzat jokatzeko emateik. Bai. Eta gerrisa honekin puskatzen da... Ez. Horregatik edituko laute erdi bosten aire eta... Ezin pasa. Bai. Irribarria tanto etema iruditzen zeta pelota aldatuko du. Komeni behintza bai, bere golpe hori aprotxatzen. Sake hona hau. Iruta bi. Olauta bi. Sake ara. Bai. Ez zu nahi besteate behar pelota horre ezker hormatik. Asko heldu dio. Bai, gainera etorri zaio. Era bat gaina. Sakez izan da tanto, libre izango batxoen eskatzea bai. Bai, lehen normalen saketik tanto izan ezko zuen. Bai, hoi federazioak aldatu intzun. Bai. Baina geho txapelketa pribatutan bagoitza behar haue jartzetu, eta ez dakit hemen noa izangoan. Bueno, azkenen, ustra hau txikiat. Bai. Bost tanto, jarraien, Senarrek. 6. bila. Ongi, oso. Senarrek gozo, sotamano, Irribarriak ezkerra ere. Senar, potez, lautik. Ez du gozatu, hortxe du Irribarriak. Senar beti sotamano zartzea, bolea ez du. Bai, ikusten dek ez dula horrek botea pelotazoa hon nahi. Atzea, eta Irribarriak eraman. Aire bila Senar. Toreroan gizan. Bai, tanto bigene. Eaga. Oso
komodo ikusten desenak, esan duguna, botea jotzen etxe guztien, Irribarria inkomodo, eta beha oso jokatzen, tanto bukatu, eta markaion aurretik, importantena. Bai, oaingoz nausi. Barrun, bipareta lege zarrekoa, azken bipareta. Keagi, Jokin altunak iten du jokaldi hori, baina hau sinatuko zunite areke. Keagi izan dek eta abizunatutan da gutxi ikusten jokaldi Joki ikusita ematek askotan erresa izan behar baina da gainera atzetik egindik, Bai. Defenditu erreko pelota, Irribarria denboa eskatu du, ondo eskatutako denboa. Bai. Lehen esan dugu, bakarri daula eta olakotan betire zatek eskiat lasaitzeko mutile eta Bai. kaltek ez egiten behitzat, nio geokitzek. Bi hauek partiu batzuk irabazi izan dizkitek finalea iatzeko Senarrek Igoa eta Elola menderatu zizkin eta Okerrezpaneok Igoan kontra 12-5 galtzen aiuela, Igoa min hartu eta erretiratu inbarri zantzin. Bai. Eta gero Elola mendeatu zin. 12-5 galtzen etzeo jagitei, baina bentaja desentea de. Ue pasa zein, gero Elolare bai eta gaur txapela irazteko aukera. Askotan txapelak eta hola izatetuk, galtze jundala eta ez tegize eta bagize eta ibilin, txapeldu. Final erdie galdutako ikusi izan dizkio. Bai. Eta profesionaletan gaina. Ez egin goi eredu goguena da, baina, bueno. Ez, Nien hau sekula horren aldeko izan. Ez, ni galtzako nahu. Galtzeuna Kale neomelikek, bai. Galduta, eta finala, asko besateie, finalak zein goukeik. Hor beste kontua sartzen den jokun, txampon joku negozioa, baina... Eta entenditze gini, baina kanpoatu da mate txapela irazte, baina gauze triste goi gutxi. Tenisen negozioa hundi hongo, baina han... Finalik ez jokatzen. Ez jokatzen. Eta ezin dana degein, kalen gehatu amat geho jokatu eta irazi. Horrek ez buru eta ezanke. Ez zeo beste kirolik. Pelotan bakik, eozingoz iteala eta eozingoz zian lehikila. Zerba bazekiu, zorionez, ozonitxarri. Irribarria gantxo, barrun. Aire bila, txokoan, ondo. Senarre bipareta, ez. Behartzun Irribarria tanto, gauzar jokatu deskantzutik bueltan, Bai. Eta nik uste jokatu behar daukela, golpe ez da igual gehiago edek, baina beste esku oso ikerri edek. Pelota ez da bagoitze bazari noa jo, eta azken ez bak arriskatzen, partu ez irazten da gai ahala bazaukek eta arriskatu dalikek. Dudik gabe. Eta Benian Senarren bidea komentatu digu, finala iatzeko eta Eki Irribarriak Elizalde eta Zubizarretan mendeatu dizki finala iatzeko. Zubizarretan kontra finala erdia, haure lapke elkartekoa, eta 22-11 irazizin, erren xamarrez, gaitz? Bai, ze asko zoan, bi hori guzteko, batek anai profesionala, beste zantzana, eta ambiente politiko nuen. Baina egisa erresi gazizan. Nezita daola orduan finalen gaur. Bai. Hau sake traketxa izan dio. Bai. Ezker horma biter di neola jodu, baina tanto. Bai, atzeak ateadek eta gola jo egen ematea jondek. Ja, aire jarrite ote bai dieta, pixkeat atzeak gainezkio. Homerik. Bai, bere tokitik atea eta desero soasi behar tantoa. Lehen esan dut, inorrezte gehatzen hemen behatzi kontan errestatzeko, ja denak aurrea eta... Lehenengo partidun etorri de Gizagirre atzeaka pelota baten, da nik esan dit ez dik eamango eta eaman indik. Guaxe bakarrik jodi atzetik eta hua atzeaka korrika etorri eta
kasualidadez jotako bat. Eta hau baina senarre gutxein dagoa txapa, eamate goazun. Hiru tanto ez da hondik egin gabe, hortxe jarri berri, 7-5, berriz partidun sartuta. Gugala nahi du, partidu ikustea eta... Bai. Pelota zalentzate asegarri baldin ba partidu hau, eskertuko genike. Askota marka horreak asko itxuratzen baitu partida. Bailo asko igual, baina 19 jartzen batzuk. Jarra izan de partidu ez. Emozio ge, Ahí ba. Sake Irribarriak, eman. Aire Irribarriak, ez du gozatu senarrek, hone bai. Gozatu, bolea Irribarriak. Aire senarrek. Ongi bilduta, senarrek txokoan, iritsiko da, baina okaldiz zaila. Senar lehen esan duguna, aire, erabat aire eta... Erabat aurreatu iten da. Bai. Ez du bolea zinioiz jotzen, beti sotamano. Togekik, eskubikin. Bigarren pelota zoik. Uzatzeko baino. Atzo peloki eta esan behar, larri pixka dibili eta humedadea sortuko ote zan da pixka eta atzore sortu ben, bero honekin da jendea eta behitzat, zorionez, etzegolakoik eta beldur pixka bagini. Komentatu zia, atzo humedadea zehola eta ez zagitze eta gaur goitzen udaletxeko deitu jola, bueno, lasai hona, frontoi ondo zeon eta gaitzerdi. Bai. Estela, ze panorama. Pena haukek, olako egun baten. Bai. Saketu ikaina hau senarrek eta ezetasun aipatu dugu eta lehengoan goizutako jaietan partio jogatzen aiziela. Zutik ezin egon frontoien eta eskerra beste frontoi bat bauten goizutan da area junber jokatza, baina bueno, desberdinak jaietako partidua eta goizutan de jendea pelota zalea eta beste frontoia pozi jendea, baina... Bai, festa eta partiu normal bat izan ezko, hemen humedaren ezko frontoi zaharrea sartu eta hobeto igual, ambite politikoa. Bai. Aimar Rolaizola nagurrego partida jogatzeo berritu zuen frontoia goizutan da lehengon humedaen gatik aprobetxatu zuen bentsat. Bueno, bota balima, goizuta frontoia beste politikoa, Oso. Hemen berriz abentaila senarrek, gu hitzketan nahi geha, baina... Ea Irribarriak ezkerra irez. Gutzatu, senar iritsi, hortxe du Irribarriak. Atzera, osongi altxadu pelota, ezin. Bai, gozatuik. Baina, esan deken ale. Irribarriak aurrea iteunen da arriskatzeuden tanto iteko aukera gehiago. Baina gantxo hona indik eta ja gantxo... Hortik etorri eta tanto bidea. Dominatuik. Eta beste pelota zogin gainete pasaik. Mano arriskatu behar zeo. Naiz golpe aldin baukek, bukatzen jagin berrik. Gaur egun gehiago. Bai. 6 eta mar. Eta lehen egola intentatu nuen, tanto abeak egindik, eta oain ikusi. Bai. Ea oain, sakeak egin. Pareta gehitxo. Senarrek ondo, sotamano. Aurreztu gozatu ba. Senarrek bai. Senarrek aukerakoa. Ea zeiten duen. Ez du gozatu, eki. Ongi bildutakoa. Zaila, zenba, Jo! Jendea, Bai. Zurrumurru baitu, Jende nahi dik, partidu ikusi eta egitza sotamano eaga hoik, Otsagin. Bai. Otsagiko sotamanoa. Eskun ongi sartutakoa. Bai. Ikusten dek, ala baukela eta... Anaien plateretik ez euze jandakoa da lau. Bai. Arek ala ikeragarri ezin da. Hoixi, ikeragarri galako ikikusi. Bukaerako partiu egiten, eragustali ematzik duen, ikeragarri. Bai. Zake motz-motzen, hanketa, aire bideaki, baina baztertu intzai. Bai. 11-7 lan erditan. Baztertu intzio, baina alturi eman da, pelota zona, senarek, Bai. resto eaga hoik. Etza, errestatzeko atzeak etorri da baina.
Pareten ez balit sarture etzun eskuko Irribarri eta gaina pareten sartuta. Erresto paregabe. Sakea Senar. Irribarria botez, eman. Atzera. Ondo Irribarria aire bila Senar. Ezker gancho, Aquí. Aguneko pelota ez da gozatu indik eta jo, ondo junbile, Hortik etorri zaio aukera. Hor aurreak ahunezkio rematatzea, gaizki jota ere, aukaritza zai izatek. Sorte hon bate. Bai. Ni ez dit boleto egosi, nahi etzai tokatuko nos. Nik egosit, nik egoise egi izango alitz, tokauta. Bai. Bai, jo, atxabarko ju. Nahi, nik egiri tokatu ezkio hain kenduko nik, urda ezpio pixkin bat hemen jateko. Bertan, hasi bat jo, garro bat urda ezpio egiten. Bai. Ja, urte xamar. Metzok, sumain da. Denan artean sumain ezkioak kasu bai. Baten bat guztu ateagok. Ai. Hemen gauen musika deskantxo eteguenen bingo aitei eta pista esito izateik. Premio ona jarri ezkio. Bai, dirue, boletoa euro neostek eta jende asko biltzek eta bai, linea aiteatik dirue eta bingo gehiago. Etorri, marko jo ordu, bingon parte hartzea. Gaga faltzen gehatzen baiz, bagi. Diru gartu eta martxago. Beha hobena. Beha hobena. Oaintik ez da gazaldu, tokatu zaiona, igual berri zingoi eta iri tokatu gozai, gaitz. Sakea, eaman, ekik. Beinatek, nola gozatzen, goitik etorritago pelota. Barrun. Zabalea. Toki txarra. Baina ongi moldatua, oso. Hortxe du ekik. Ipar eta esko asmatu. Moztu, airez hortxe du, ez du gozatu. Kanto gorra hau. Bai. Aire bila Senar, gurutzatu, hortxeetik, dejada. Senarren eraman, iritsiko da eki. Ez, zabaleratu. Eamango du haure. Tato gorra, Botako du. Bai, gara. Earki. Ekik ezkizki aprotxatu, egokizki. Ezkerrak egin, ondo botai, baina pelota aztek atea eta esku hau txutzek. Baina tanto gorra indi, Ondo jogatu bi inaldetik. Deskantzutik bueltan izan da gaina tanto dut hauen zein ausartzen da berriz. Bai. Atxoen aldi eskatzea. Ni altuna egin boti honitzen beti esaten itxuan. Deskantzo egin behar da, egin berdik, Gero etzango ez, mine hauek zehose baina. Bagi askotan. Behar du izan aurretik. Bai, behin koskabi pasatako bueltik ezin dugu eman da, zai izatek. Bai. Roska pasatako oso zaila izatea gorputzai buelta matea. Kanpora hoi. Irribarrientzako tantoa, 8-13. Hemen meintzat badu, emozio gehiago, gaitz? Bai, bazauek arrisko partiduk, Bai, ikuste zaio. Ikusteit, ekire ondo aidek. Handi gozoik, eta partidu hausi gabe, eta hori da importantena. Ez tala ikusten, nagusitasuna armenik, eta ireki haula.
Sakean ez da asmatzen akaso Irribarria. Hoi bai, Senarre sotamanoz nola ematen du, goiti da horrela. Aukeragoa, Senarre, bipareta iritsiko da. Bai. Jokaldi, Bai. Aurreneko pelota oitan ez diga aprotxatzen. Euki, bai, ekiko atzea jotzeko aukera. Bai, sotamanoz, botez de bai, baina zinba aprotxatu. Uxe, falta zaio igual, lau bostanto segidan ite hoi, Bai. Eskatzen hoi. Bai. Sakete hasita, sake aprotxatu. Naizta zuzenen tanto ezin, behintza dominatzen. Bai, bai. Mano, sakea bai da. Arma izan. Hortio. Marrola izola, ala, esaten betzu, ni munduko botilero hobenan baino nahi aurreneko sakea. Bai. Esatezin bai. Bai, beti hobe. Kontra hastea baino. Sake hon hau, haze sakea eraman horrekik. Ezker horman sartutakoa. Haure ez daba, errexagoa. Haure eraman. Goleaz, ondo eki, aukerako bainatek. Atzera. Mucho. Gainean. Ondo baina. Tanto latza, Senarrena. Bai. Lau pelota zoarrak eta gero bukatu. Mano egin behar dana. Bai, teoria alaxea, praktikan komerik. Bai. Xuxen, asiratik Senar, Behe joku zuzen. Bai, bakila zein behar duen eta hoi seiten. Osta sortzi. Bai, gara jotako betaja baek. Bai. Betaja bai. Ez erabaki garria, baina betaja noski. Ondia gaina. Ze bolea. Opa. Eizen musika sartzen zaigun kanpotik. Entxaiatzen haiko txuk. Ba, musika proba egiteraiko bai. Hau kanpoa Senarre. Nadale txegin jogatuik, tanto hau. Bai, Irribarriak. Bolean da eman ez da. Amorrazioz. Bai. Behizkikoan, sake remate pare bat, o pixkiat partiun sartzeko. Pelota aldatu Irribarriak, bere pelotakin. Ordo Irribarria sakea. Sakea motzean, eta sake txarra baina nola eaman Senarre. Bultzatu, Senarre eaman, txoko ezker bolea. Azze bolea. Bere anaia jotzezun bezala xe. Bai. Lehen esan dut, sakea jota aurreneko akantxo egin zabalea ik eta goia. Eta Senar mugitu hazi. Bai. Agresio jogatu gara zegoek. Gaina esaten da, behin bi pelotari nekatuta daudenen, ondo jotago pelotazoa, bi pelotazo bezala balio. Bai. Ikusi, lehen beha aurrea jundanen da, tantoa beha gehindik eta... Hala, bai. Botillero, igaztik Irribarriak eta ikesan marko jo gordu. Aurrea jotuak. Beha ez tantokia jo, Esate erresa izatek. Bai. Etzen, sake txarra baina nola eaman duen Senarre. Bolea, hanketa. Jatzu, Berriz aire bila. Oi, bai. Jarra! Oi ikusi nahi du, oi ikusi nahi du. Bai. Atzo antiguon jokatu zuen, Irribarriak.
atzo Antigon gaur buruz buru, 22 irabazizun Antigon, eta ikara arrizko erakustaz jementzun. Ezker Gantxo, botez, dejadak, denetariko jokaldi gintzitun. Ezker Gantxo hola jota gehiago arriskatu berdik. Oain ikustean bezala, ondo aidala eta... Bai, kera harri, ondo da aurre eiteun aldiro, oain arte behintzat ondo eta zaio. Eta Senarrek eskatu batxaena, edo bere botillero azio, gaski, ondo eskatutakoa. Irribarria pizten nahi baita. Bai, eta aurretik joan antzako lehoain txarra izaten juk. Hemen dit eta, dios, nire hau da, txok eta... Beti hola joan aberriz, eskotan. Tanto hain behar, ezin din. Eta Irribarrian joku haudek, eman da arriskatu. Ez dela zaiedek, partiu aurre atatza. Bai, eta Senar hola haula, baina dena eskun sartzeula eta hola. Ikusiko aluatzea jo, eta Senarrek ez zula airez gozatzen, ez da kasue. Epaileak eman dira, altxatzeko agindu, Txoperena, etzegit udik ehan duen, atxaldo son. Nuzkio. Etzegit. Ez da herri, lehorri, neugiko honezkio. Messi, ipa gizajoak. Marginat partiutan epaile, holago jenden batik ezpalitz. Bai. Esaten dugu, epaileek eta zea baino, hoi gabe. Bai. Epaien gatik asko nire hori bilitako nau, eta gure ez ginen hona izan, bazainik, baina inorrek ez jarri nahi, eta denak ejatu, betikoa, zein gozioa. Hortxo Irribarria, ez du gozatu, baina hanketa, toki txarrea, Senarrek eman, hau aprobetxatzen da. Eta azte dejada. Azte dejada. Aurreko aztik aprobetxatu baina bai. Ez du aprobetxatu, baina behar guztu egin hobeto, eta ez zaio. Senar ez aireago eta ez boteago behatu da, eta gero behira, errepikapenen, zet deja da hindu. Bai, gaina pikea pixkea jota. Bai. Hortxe da, amabit, amabost. Bai, hemen partiu zeko. Aurreko partidan falta izan duguna hemen, harriko igu. Aurreko ez izkoa esmatuta. Gau esmatu. Iruti bat. Urrengo urteago mejoratuko dugu. Sake hona hau. Senarrek nola ematen du gaur, Antxua? Kampoan eman dut. Kampoan eman dut. Neire ala iruditu zait, 6 garrana Senarrek. Bai. Siran pixka behatu zio, baina... Botea behintzat ez du santu egin. Zagit errepikapena ikusteko aukeri badeun, edo ez? Sakera, Senar. Gorputza etorri baino, kapainan jarri du beti. Atzera, hankak eman. Gau Senar, eki? Ara, efektuekin ez da aprobetxatu. Senarrek ez? Baina, bea guztu baino gehiago ibilia lurrean pelota hoi. Bai. Amazazki eta amabi. Ekide nekez itxia hauek eta Senarrek ezik aprobetxatu baino. Pelota ibilintzaio. Irribarria bazetorrean, baina berriz egie seintziok. Bai, ze izatean, Momentu klabek, ja amazazpi. Bai, partia bukaera, ja. Bukaera aldea sartuta. Hau sake hona. Nola eman horreki? Zaila zen boixe. Atzea. Estea. Eki, eman.
Baina bi pelota zoharrak eta hirugarrenan bukatu. Bai, Hori pelota zaila eman dizkik, ekik, oso, baina. saketik hasita. Oso zaila ez zen eman du sake. Denboa eskatu du ekik. Segitu gain zenbait izateko, lehen lau deskantxo ze izatezia. Federazio gaindutako laudi behintzat. Ez segit, olako berokin da bagei omatu ez duen. Geixo, zehatzeien baina. Ez dut uste. Apenas. Ustela, reglamentu jarri beharko litzeke 28 gradutik gora, Bai. hola on bat. Bueno, baina deskantxo ez talar bintzat, udeateko bintzat. Hidratatu bintzat, Bai. importantea. Tantotik tantoa rekuperatzeko. Azkene bintzat diagok, atxaldeak bat zen dituk. Hoi pentsatu eko ju. Gure bai, Bai, epaileen gatik aipatu du, baina oingatik ez palitze, hoi egiten duen lana bai dela beharrezkoa. Bai, Hone, etorri baten bati ez beharren papasa ezkio hoi aten ditu. denak beharra. Hoik normalen herriko jaietan da lana izateko ez ezenetan da hola. Bai, Hemen amezketan Amezkaz. euli asko bai, bai. zezenak Biankegok, diankeko. biankegok zezenak. Oker xamerrak. Bai. Aigi lanik handine. Hoi gaztitu, diagok domatuko eta beste inorrek ez. Gero enfokatuko hiet. Sake senarrek, ea Manirribarriak. Aukerako bainate. Handi luzatua. Olea. Irribarria. Ja, gabolea, Seitik bostea baztertuta tanto. Azze bolea honda, Seiti bolea jota bosten bazertu. Oantxe edipa garaie. Ai. Ola jotzen badu pelota, ingo ditu tanto gehiago bai. Hortxe da sake Irribarria. Ja, balortzen duen. Tanto sorta ditia jarraian. Sake traketxa hau. Gainate gondo eraman. Ekip oleaz. Gainate ez du gozatu. Ea zeiten du. Txokoan, hor da Senar. Atzera, ez du gozatu. Gantxoa, ikara. Ja. Senarrek euski du, baina ez du eskua mederri zela sartu eta Eki gantxoa zamalau garrena. Bai, ondo bukatu, Ueko abazioa, baina bota egin behar dut. Behatzizkin, holago tantoa. Bai, bai. Ja, oain lehengo egoeran doeki urbildu bai, baina Bai, berriz bai. egin behar. Kontrario gartzen badio sakea, bukatzeko arrisku latza. Ba, egoen de, beste ere, emezortzin zeok eta etzeugek, opari egitik. Hau ez dala sake hona. Baina, Baina- ematea junda eta kanpora. Aukera, paeta gehi egin aidek. Bai, Paeta bai, gehi bai, egin. gehitxo. Hala ere, eskubia sakatzea baino hobea Senarri, Sotamano Bai. hartzen badu, Be, dominatzea pasatzen da. paeta hotze egine beti otek arriskue. Lehen Bai. askotan ikusi jo, gorputzen gainea, Bai. eman da hori mai joa bintzat. 15 sakea egit. Hau beto xeo gurutzatua, baina Senarrek hau ea mandu beto du. Azte boleekik, azertantua. Zer gerresa, hor hankabeldin jarri eta bolea. Ik esan dugu bezala gaitz ahala zeudek. Bai. Beste batzu atzetik aurre honda alare Bai. indar erdik ezin eman. Senarre eskatuko zin. Ba, Senarren botilero eskautako ondo.
Lehen ere holaxe eskatu du eta gero lortu du takada moztea. Ikusiko dugu hain gontan, ze pasatzen da. Eta holaxe segitu errezaukek, Kanbiatu gabe, arriskatu eta Aurre egin behar du Irribarria bai. Baina tetzio funtzionatu, behagi eta hola mitzat. Azkene partu, 18-16 eta bai. Partidu nau, eta gorra. Mozioa izango du, urra arte. Bai. Horra izaio Senarren motilleroa. Hauko gematen, eta Irribarria bitartean lasai. Lasai, zer gau. Hobeala egotea. Bai, mutit patxa oso, amateik, Bai. Badoaz berriz kantxara, bi pelotariak. Sake Irribarriak. Gurutza du, pareta gaitxo aurre, baina aurrea berriz Irribarriak, Sotamanoz, gozatu du. Eraman Senarre eta barruan izangoa, bai. Zaitei nahi zuen hor, traketxoa jokaldia. Hortxe du Senarre. Ongi gozatutakoa, Irribarria boleaz. Tanto garrantzitsua ikeragarri hau. Senarrek atzera. Irribarria boleaz, eutxi. Senarre lautik eskubiz. Atzea, gurutzatu, Eaman. Hortxe du Senarre. Ongi. Seguro, Aukera etorri arte, ema pelotai. Hori Irribarriak, eskubikin jokik, etzegit. Ze hasian, bi pareta iten. Bi pareta, deja da, txongono mozten, ez da izan hasidan. Senar beden, segita. Bai. Txandek eta tanto garrantzitsu egon hau, hau. Deskantzutik bueltan gaina. Holako tantoa eta iten duna sake eukitzea. Haure garrantzitsua, hemendik aurratena, baina. Batzuk izateute garrantzi berezi. Batez tanto gorra dienen. Sakea, Irribarriak. Kanpoa. Barruen batzen hoi. Eskutik, velozia eagen eta zailo pa. Bai. Senar ez da gontu bat urei, normala gaine. Oso zailo ben hori, Hogei eta masei. Lehen bi tanto etorri da, oaine bai, eta berriz aldein dio. Berriz aldein ziot. Hau sake ona, atzerak etorri eta Irribarriak, Eaman! Senar, ez du aprobetxatu hor da, atzera eman baina? Ekik ez. Hori hobeto ekin, ez bada, iritsiko da. Eta, Eaman! Aze tantoa! Horra, alkarri opari ginez. Senarrek Eaman du pelota zail bat. Horria negauta, eskubia. Bai. Oandik bagaraie. Oino izez.
Saque Irribarria. Bizi baino Sotamanoz. Ara? Etxapa gaine. Ipar eta horra efektu askoki. Hala inbehar ezaten, Bai. Eta eman itzio, gero pelota velozia hundinatek. Pelotarea proposa, zen hortako azpitik zetorrena, baino... Bai, ondo inda, Oso. Pelota nola jundan zabalea, eta... Zen argende tartea, junda hor. Berriz bia etorri zaionen. Bai, aber bai. Erdera atzeseten da, ala tertzera la vencida. Bai. Baina... Oie, beti ez gertatzen da. Partidu beharra da generalen, hasieratik tanto gogorra jokatu eta... Puskatu. Bik eben maila demostratzen zeatik gauden finalen. Batek ahala gehiago zeukek, baina bestek segitek eta... Esan duen esperientzia eta esku gozogoa da gehiago gozatu. Bai. Irribarri, azkar altxadek, zixinen leona dan ondo hablako, urduri hablako altxadek. Sakea honaik, haulo. Genia leona epa hoi, ea. Sakea esmatu errazo egon. Sakea da, azen bestua. Sakea zen bat, oain arteko bentsuna izango zen hori. Atze, aurreekik. Ai. Jokaldi zaila, oso. Zaile. Bai, haze errestua manduna, Senare, haze sakea izan da eta haze errestua. Hau oso zaile, Bai. Atea balitz txalo joko genio, baina... Beak ikusten dik, arriskatu behar zeudela, baina zaile dek. 21 lortu Senarrek. Lasaitu pixkat hartuko zu, baina bain lasaitu total hartu nahiko, azkeneko bain da. Ikusiko dugu. Ordoa sakea, jendea txaloka. Atea du sakea, Irribarre atzeak etorri eta eaman ondo. Senarrek, iruti. Etzian txarra bi eguteko. Eta? Huire eaman. Naiko aiten nahi da. Eamatek? Ez. Bukaera betzat. Bukaera partiu bikaina. Eta partiu honetan bi pelotari hau zorion duarra. Bai, Senarta bai Irribarria. Hola, partiu gauko kondiziotan bero honegin da partiu egarra ikusi betzat. Iruti bat betzat partiu egarra. Dudik, bate galdu garrizatu beti, pena izango Irribarriak, baina Senarrek demostratu buruz zeati gauzken hainbeste titulu. Behon deiola. Hemen txegaukau gukin, partiu eharra ikusi eta elite mailago irazlea, baina Senar, zorionak. Eskerrik asko. Partiu latza jogatu ezue, bio klubi igual egon aharitz ezan ezautze zinatela, partiu gorra, bero honegin areta gehiago, baina demostratu zu zeatik emaitzaiko benak lortze jozun buruz buru, ezta? Eskerrik asko, bai. Uste partidu horogora ona izan dela, gorra, biok asko sufritu, eston beroa jendun frontoian, danok notatze goi, eta asko mota duela uste ez, hor erdialden hasi betu naiz, gero uste erdialden fisikamente beha goetu onda da ni baino, tanto atzen hori sakei da tanto izkit, azkenen horrego tanto gorrak izan dielako eta kosta egin zela recuperatzea.
gero bigarren zati daurra buelta eman eta gero hor azken lotan nekea normala. Titulu handik bat juzu, mano lortuta Espainiko txapeldun, Espainiko erregopako txapeldun, da nik ez dakizkitenak izango juzu, baina hau irazteak poza eta prestigio emango ezta. Ba, du gabe, amezketako txapelketa Jose Antolosa udan euten dien txapelketa onuitako bada, ilusio asko egiten dago iraztea, zai da hona harta jatza, azkenen partidu asko egin ibiltzen ga, baina, bueno, ondo jauga eta iraztea lortu eta guztu. Hoidek behondeikela baina ondo ospatu eta 6 pelotan. Esker asko. Ba, honekin emango diogu gaurko emanaldiai amaiera. Espero duzuen gustokoa izana, datorren urten hemen egongo gea Amezketan. Txapelketa guantolatzen, oain sari banaketakin utziko zaituztegu, eta segi ondo pilotazaleok. Eskerrik asko.
oiazun artean utz nezazu zure bularrean buruan pausan dezadan ene bihotzak zer sendiduen nahi baiteran zuterran zure ezpain sakratuetari ikasi nuen mintzaira ene deia moriuaren bide zinuen entzun eta gero oinazen erdian mundurat eman ninduzu biziaren grazian lehenik gero ogin bertze maitasun berantzian kinduta maitea